quiet dances on the screen. Bueno, bera Iraia Elias da, Jack konpainiakoa, Jack antzerki taldekoa. Eta bera Miren Gaztañaga da, Kamikaz kolektibotik datorrena. Orduan ona etorri gara, Iruñara, Agur eta Dolore lana aurkeztera, izan dela bi konpainia edo kolektibo hauen arteko sorkuntza bat. Ze ikusiko dugu hemen? Ba, ikusiko ditugu bi emakume sorkuntza baten aurrian, eta ba hor sortuko zaizkien gatazka eta mamu eta bildur eta holako biraitxo bat. Bai. Bere zantzerki laburra da, 25 minutura dute ditu gutxi gora bera, eta azkenean gure esperientzia personaletik abiatu gara, behin antzerki lan bat ikusi genuen ekiz, eta hainbat gogo eta ekarri zizkigun, eta bai hasi ginela hausnartzen apur bat, ba, gure kontekstu personalean, azkenean emakumeak, sortzaileak, euskaldunak, eta bueno, nola ba, askotan artean eta beste hainbat ezparrutan agertzen diren gaiak, ba, invisibilidadea, ardura, zama ekstra hori askotan emakumeak bizi duguna gure lanaren aurrean, ez? Eta orduan, hasi ginen esperimentatzen, eta hau da jaio dan lana, ez? Hori da, eta esperimentazio hortan deitu genion Amankai Gaztañagari pixkat kanpotik ere, kanpo begirada bat izateko, eta orduan, zirurun artian, eta ba, improvisaketetatik, sortutako testuetatik eta movimendutatik, pues holako atea da Agur eta Dolore. Bai, jo, gogo asko dena zegoen baita elkarrekin lan itzeko, eta gai hau lantzeko, eta hor Iraiak ikusizun pabellon seien bat zegoela aukera itzeko, bueno, antzerki labur jaialdi bat zegoela, eta guzti hori dana, eta eskusa hori hartu genuen lana aurkezteko, gero gaina ondoatea zan, ze kriselu sari eraman genuen, azkenan gutzak hori izan da batez ere gure lanak soldata bat izatea, ze azkenan horrekin genuen zati hiru, eta hola hilabetetapikoko lana, ba, ordaindua izan zan da hori, ez da gutxi. Eta gero ba, ba ikustea ere iritsi dela, ez? Osea, bueno, publiko askotan zuk zure baita naizera lanean eta publiko eramatezunean ba ikustea ze ondo jasotzen duen jendeak eta ze kone, bueno, badaola hor zerbait, ez? Eta hori ederra izan zen lehenengo aldiz ikustea pabellon seien eta gerora ere izan ditugun bueno, funtziotan ere ikusi dugu, ez? Badaola holako iristea lan nolabait. Gure lana, ez? Bai, eta baina baita ikusten dugu igual planteatutako galderak eta zalantzak eta kritikak eta ez dakit atera dalako lan bat ba umorea baduena, badu baita era berean alako plano desberdina dauzka, baina ez dugu zer aurreratuko. Hazi bat ere izan daiteke, luzera apur bat luzatzeko pieza, eta asko gustatzen zaigula pieza autogularatzea. Eta ez dakit zehose gehiago esango genuke honen inguruan. Ba. Ah, gure agenda. Oso importantia. Oso importantia. Urrengo aktuazioak izango dira. Azaroako 22, Azpeitian Tomirisekin batera. Abenduak 5ean, abenduak 8ean Durangon, eta abenduak 15ean Markinan. Ez galdu aukera, eta ikusteko gogoz baldin bazaudete, baina gertuan ez bazaizue tokatzen, ba kulturetxea jun, eta eskatu. Hori da, eskerrik asko. No, gauza eta zuzaigu Iraia. Bai, oso importantea, gaina. Bai. Bueno, azkenean eskerrak eman batez ere garaikideko festival honi bertan parte hartzeko aukera izateagatikan, gaina ikusi dugu kartela eta kartel ederra izan dezute, beraz, eskerrik asko, gustoa hau hemen parte hartu izanagatik. Bai, eta plazera handi badala Iruinean euskerazko lanak plazaratu alizatia, orduan, ba, guretzako, odela, enkantadas. Eskerrik asko. Eskerrik asko.